garai honetan, zeuden bi korronte, ezta? Alde batetik ziren azaldu duguna, ez? Leperen korrontea eta metodologia frantzesa, eta gero beste alde batetik zegoen metodologia alemana, eta metodologia alemana zen apur bat helburua zen gorrak entzule bihurtzea, ezta? Eta ikusten zen bakarrik ikuspegi mediko horretatik edo bakarrik ikusten zen gorreri orduan. Helburua zen gorrak entzule bilakatzea, eta orduan haiei hitz egiten irakastea, Espainian irakurketa horretan edo garatzea, eta zeinuen hizkuntzak baztertu egin zituzten orduan. 60ko hamarkadan edo, zabaldu ziren hainbat eskolatan ja, zeinuen erabilera nolabait debekatu edo baztertu egin zuten orduan. Momentu horretan zeuden bi korronte horiek. Eta Milango kongresuan, irten ziren irabazten oralistak, ez da, metodo orala bultzatzen zutenako ikuspegi medikua edo lehen ezen zutenak. Orduan, bertako ebazpenetan esaten zen, zeinuak askoz ere balio handiagoa zuela, ez barkatu, hitzek askoz ere balio handiagoa zutela zeinuek baino gorrak izarteratzeko garaian, honena zela hori gorrek ahozko hizkuntzak ikastea, zeinuek kaltetu egiten zutela hitz egiteko gaitasuna, eta hau izan zen nolabaiteko katastrofe bat, ez da? Debekatu egin zen, eskoletan eta hola zuten erabiltzen zen noski baina modu klandestino batean, eta horrek hizkuntza baten garapena eta hizkuntzen osasunean daukagan eraginarekin, ezta? Orduan, bazterketa hori sufritu zuten, eta esan behar da gaur egun ere badaudela profesional batzuk edo apur bat ikusten duten, gero hitz egingo dugu honen gainean, ikuspegi mediko hori bakarrik ikusten dutena, ez? Gorreria da entzumen arazo bat, eta hori konpondu behar da, eta gorrak bihurtu behar ditugu entzule, eta apur bat helburu horrekin bakarrik. Orduan, hori, nolabaiteko atzerapena edo, ez? Eta gero honen ondoren, eta hori da mugarri, etorri zen William Stockow hizkuntzalaria, Gallaudet Unibertsitateko, Gallaudet Unibertsitateko irakaslea zen, eta lan hori argitaratu zuen, Sign Language Structure, 1960an, eta hemen, berak esaten zuena zen, zeinuen hizkuntza naturala direla, eta hori argumentatzeko edo, hori arrazoitzen zuen, ez? Ematen zituen hainbat argumentu. Eta hau izan zen nolabaiteko inflexio puntu bat edo, ez? Berriro oralismo, Milango kongresu horretan ezarri zen oralismo horretatik, berriro hasi zen zeinuen berreskurapena eta gorrak hasi ziren zein hizkuntza beren ama hizkuntza gisa ikusten, hizkuntza natural gisa, bultzatu beharreko hizkuntza gisa, harrotasun horretatik, eta apur bat paradigma aldaketa baten hasiera edo izan zen, ezta? Eta hainbat ondorio izan zituen, horren ondoren beste argitapen eta ikerketa ugari egin ziren, eta zabaldu ziren munduan zehar. Gorren ahalduntzea etorri zen, ez? Zein hizkuntza ama hizkuntza zatartzera, eta gorri izatea, harrotasunez bizitzea. Eta gero aitorpen politiko bat edo nolabait eman zen, ez? Hemen adibidez, 1998an, Europako Parlamentua ebazpen bat atera zuen, esanez, gorrek eskubidea zutela zein hizkuntza ikasteko, eura zela euren ama hizkuntza, eta hori bultzatu behar zela, aurrerapen batzuk eman ziren, ez? Momentu honetan, egoera honetan gaude. Apur bat, berriro oralismo horretatik bueltatzen, bidea egiten zeinuen berreskurapenera. Horiek ziren gutxi gora datu historikoak edo, emanen dituenak, eta orain aurreritzen gainean hitz egingo dugu. Orduan, kontua zer da, gorrak azken batean entzule zinguraturiko gizarte batean bizi direla, ez? Eta gehien hemen entzulea gara, eta ez baldin baduzu bat emat hurbil edo ez baldin bazaizu tokatu gorren bat hurbil eukitzea, ez ezagutza erabatekoa da, ez da? Eta horrek sortzen dizkiko bat aurreritzi. Ez ezagutza horretatik, ez da? Eta hori dira, 3 aurreritzi, oso zabalduak direna, ez? Bata da pentsatzea zein hizkuntza bakarra dagoela munduan, gor guztiek zein hizkuntza bera erabiltzen dutela. Bigarrena da pentsatzea zein hizkuntzak mimika direla, mimika edo pantomima edo lako bantzeko zerbait direla, ez da? Bestelako ezagutza gabe edo zein ikustu ditzakena. Eta hirugarrena izango litzateke pentsatzea zein hizkuntzak direla, zeinuetara ekarritako ahozko hizkuntzak, ahozko hizkuntza bakoitzak daukala bere zein hizkuntza, nolabaiteko menpekotasun batetik sortzen diren hizkuntzak direla. Eta, orain ikusiko dugu bakoitza.
Bueno, lehenengo, ez da, zein hizkuntza bakarra dago munduan. Bueno, beste gabe ez da, azken baten muga geografikoek, muga politikoek, sozialek, azken baten gizatalde desberdinak sortzen dituzte, ez? Hor badaude hainbat muga, eta orduan muga horien barruko jendeak badauka harremana jende horrekin, eta horrela agozko hizkuntzak sortzen diren modu berean, zein hizkuntzak ere, bai, orduan komunitate bakoitzak bere hizkuntza dauka, bere hizkuntza edo hizkuntzak dialektoak ere egon daitezke. Orduan, benetan aztertuko bagenitu zein hizkuntzak banamanan ikusiko genuke, benetan ez dira berdinak, baina hori egin gabe ere, badago modu ez, ikusteko adibidez. Gorrek, beste gorren mundu mailan beste gor batzuekin komunikatu ahal izateko sortu zuten nazioarteko zein hizkuntza ditzen dena, badakure esperantoa bezala da, elkar ulertu ezin dugunean sortzen dugu denok ulertuko dugun hizkuntza bat, artifiziala kasu honetan eta garapen gutxi izan duena esperantoak bezala, ez azken baten hizkuntza artifizialak dira, inork ez ditu modu naturalean ikasten. Baina, behar bat zuten den hizkuntza bera balitz, ez lukete olakorik sortuko, ezta? Eta gero beste alde batetik badago ere lingua franca deitzen dena, ezta? Lingua franca bada azken baten hizkuntza bera hitz egiten erabiltzen ez duten pertsonen artean, erabiltzen den hizkuntza bat, naiz eta ez bataren, ez bestearen ama hizkuntza ez izan. Hora, lingua franca gure kasuan ahozko hizkuntzak momentu honetan inglesa da, eta gorren kasuan Amerikako zeinuen hizkuntza. Hainbat arrazoiren gatik ez, euren kasuan, lehen komentatu dut, estatu batuetan dagoela gorren komunitate dola potenteena, indartsuena, bertan hainbat ikerketa egin izan dira, eta horregatik. Orduan, kasu honetan ikusten da ez, hegemonia nahi dezen munduan, bai guretzat eta bai entzat ere, inglesa eta Amerikako zein den hizkuntza, ezta? Hori alde batetik, gero bigarrena, hori zeinuen hizkuntza mimika dela, edo mimika nolabaiteko pantomima dela edo ez. Hau, ez dakit gortalde bat zeinuen hizkuntza erabiltzen ikusi duen edo badaki ez dela ala, ezta? Ez duzu, ez da ulertzen. Edo ni beste gabe hola begiratuta, ez dut ulertzen. Egia da, badaudela zeinu batzuk ikonikoak direla nolabait ez, eta hor badaude adibidez, edan adibidez, ulertuko genuke ez, nahiz eta zeinuen hizkuntza ez jakin. Edo tordoka, hori da, igual imaginatu dezakegu. Imaginatu daiteke ez, oin adibidez ostirala, jakin gabe oso arbitrarioa da, imposible da jakitzea ezta. Hor da, nahiz eta zeinu ikoniko batzuk egon, ez da, nahi esan ez da mimika, jakin gabe ezin da ulertu. Eta gero hirugarrena izango litzateke, hori pentsatzea, zeinuen hizkuntzak direla, hori zeinuetara ekarritako ahozko hizkuntzak. Eta hor daukazu mapa bat, hor larroxez ikusten dira Amerikako zeinuen hizkuntzak zer herrialdetan diren nagusi. Herrialde askotan egia esan. Eta, konparazio hori egin da ez, adibidez, errez jarrita, Britanian eta Estatu Batuetan hizkuntza bera agertu beharko litzateke ez, eta ez da kasua. Ez dute hizkuntza berdina erabiltzen, eta adibidez, ez dakit horre Asian eta bitu zenbat hizkuntza diren, munduan hizkuntza pilak eta itzela daukan gunea, eta berriz Ameriketako zeinen hizkuntza da nagusi orduan. Ez da, parekatasun hori ez da ematen, ez du aparte funtzionatzen duten sistemak dira. Eta hemen adibidez, badago kasu bat Irlandaren kasuaneko kuriosoa egiten zaidana, zan 18. mende erditik aurrera, Inglaterrako elizak zabaldu zituen hainbat eskolak horrentzako, baina mutilentzako, ez, genero bereizketa garai hartan oso potentea zen. Eta berriz Irlandako monjek zabaldu zituzten beste batzuk, baina neskentzat. Orduan, Irlandako monjek erabiltzen zuten Frantziako zeinu hizkuntza, eta berriz Inglaterrako elizak erabiltzen zuen Inglaterrakoa. Eta orduan, biak garatu ziren aldi berean, eta gero gertatzen zena zen, bikoteak sortzean gorren artean ez dituzela zeinu berdinak ezagutzen, ez da? Eta gero katolizismoan eragin edo pixka bat lausotu zenan edo, eta genero bereizketa banandu edo ez dagoenean, biak elkartu ziren eta sortu zen Irlandako zeinu hizkuntza. Orduan, kasu hortan ahozko hizkuntza bakarra zen, ez da inglesa, baina bi zeinu hizkuntza zituzten.
Bale, eta jarraian, aurreritzeak alde batera utzita, pare bat kontu gorreria eta gorre komunitatearen gainean, ez? Hau zerbait komentatu dugu, ez da, gorren nortasuna, hor bi ikuspegi daude, badaude batzuk, bakarrik ikusten dutena gorreria bere ikuspegi medikutik bakarrik, ez da? Eta orduan, gorreria da entzunen gaitasunaren galera, eta horri aurre egiteari jarri behar zaio arreta, eta listo, eta gorrak bidertu behar ditugu entzule. Eta gero, horretan saiatu behar gara, eta gero badago beste ikuspegi bat, lege soziokulturala edo badena, ez? Eta hori, gorreriak mundua bizitzeko beste ikuspegi bat ekartzen du, eta apro gehiago arrotasunetik, nortasunetik, eta hortik, ez da, bi ikuspegi horiek. Orduan, mendetako, ikusi dugu bezala, ez da, mendetako joera izan da gorrak entzule bilakatzea, eta aldaketa horretan, aipatu dugu ez lan hori, William Stoko hizkuntzalariak egindakoa, izan zen aldaketarako mugarri, eta gero horrekin batera, Galaudet Unibertsitatean 1988an egon ziren emat mobilizazio, ez da. Mobilizazio handia izan ziren, nahi zutelako errektore gorra edukitzea, zuten errektorea entzulea zen, eta hainbat horrek egin zituzten, eta horrek eztabaidak eta hausnarketak sortu zituen gorren komunitatean, eta gero zabaldu zirenak mundu mailan, ez da, eta horregatik da erreferentea, eta horregatik da simbolo. Eta orduan, mugarri horien ondoren, komentatu dugu, ez da, gero eta gor gehiago ikuspegia aldatu, eta azkematen gorreria ez bakarrik zentzu medikutik, baizik eta arrotasunetik, nortasunetik,